Bisita, Nuria Figueras eta Ana Font. Kalandraka Pamiela argitaletxea. Aldegin baino lehen, amatxok esan zion. Erne, ez aterik ireki inori. Besarkada bat eman, eta joan egin zen. Axerikumea bakarrik gelditu zen kobazuloan. Iluntzen ari zuen, baina entzuten zen, artean, beleen karranka eta txolarreen zalaparta hotsa. Bat-batean, atea jo zuen norbaitek. Tok, tok, tok. Nor da? Galdetu zuen axerikumeak. Isiltasuna naiz, erantzun zuen ahots batek. Alde! Inori ez irekitzeko esan dit amatxok. Baina, ni ez naiz inor, isiltasuna naiz. Pentsaketan egon zen axerikumea tarte batez. Azkenean, jakin minez, atea ireki zuen. Isiltasuna altua eta gizena zen. Adi-adi begiratzen zion axerikumeari. Isiltasuna zoko guztietara zabaldu zen segituan. Ikaratu egin zen axerikumea. Zergatik utzi ote diot sartzen? Esan zion bere buruari. Ni jatea nahi badu? Ezkutatzeko toki baten bila hasi zen. Baina bat-batean leku arrotza iruditu zitzaion kobazuloa. Ideia bat izan zuen orduan. Nahi alduzu meriendatzea? Galdetu zion. Tripa beteta badauka, ez nau jango? Pentsatu zuen. Axerikumea eta isiltasuna mahaian eseri ziren. Masustak jantzituzten poliki eta lasai. Goxo-goxoak. Onak daude, ezta? Galdetu zuen axerikumeak. Bai horixe, erantzun zuen isiltasunak. Isiltasunak irribar egiten zuela iruditu zitzaion. Behar bada, ez da ingaiztoa, pentsatu zuen. Galde egin zion. Gustatzen altzaizu dantza egitea? Bai, gustatzen zait. Altxatu eta mahaiaren inguruan bueltaka hasi zen isiltasuna. Animatuta, axerikumeak oihu egin zuen. Musika jarriko dut! Isiltasuna gelditu egin zen, eta esan. Musika jartzen baduzu, joan egingo naiz hemendik. Xuxurlaka hitz egin zion axerikumeari. Musikarik gabe egingo dugu dantza. Baina axerikumeak ez zekien musikarik gabe dantzatzen. Entzun zure bihotzaren taupadak, esan zion isiltasunak. Zure dantzaren konpasa markatuko dute. Axerikumeak begiak itxi zituen. Bihotzaren taupadak sentizitzakeen. Bum, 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 bum. Erritmo hura hankekin jarraitzen hasi zen. Dantza egin eta gero, nekatuta, lurrean etzan ziren. Axerikumeak esan zuen. Etorri zarenetik ez da ezer entzuten kanpoan. Nire barnean ordea, halako ahots bat sentitzen dut. Zure pentsamenduak dira. Batzuetan, beharrezkoa da isilik egotea, haiek entzuteko. Axerikumea bildu-bilduta jarri zen isiltasunaren ondoan. Badakizu, asko gustatu zaitzu bisitan etortzea. Lo betean gelditu zen segituan. Axerikumea itzarri zenean, isiltasuna alde egitekotan zegoen. Agur txiki, esan zion, atea ireki eta kobazuloa utziz. Bihar etorriko zara? Galdetu zion berak. Baina ez zuen erantzunik aditu. Kobazuloa beleen karrankaz eta txolarreen zalaparta hotsez bete baitzen.
Goizeko lehen argitxintarekin itzuli zen ama. Axerikumea korrika joan zitzaion besarkatzera. Badakizu, ama, lagun berri bat dut. Eskerrik asko, Zizurkilko Plazida Otaino udal liburutegiari, eta zuri hau entzuteagatik.